kulturala. Bueno, arratsaldeon, barra biharamunon, askori ere bai. Hementxe gaude Marruma kulturalak antolatzen dituen akustiko elkarrizketatutan. Hasi baino lehen eskerrak ematea tokatzen zait, bai Marrumakoei, Makokiri, hemengo marroi handin hartzatik, txusta soinuan. Makokik aipatu digu, baina hau etorkizunan entzuteko nahia daukazuenentzako, jakin YouTubeen egongo dala, ikus eta entzungai, iBoxen ere bai, eta enteratu nahi duenak Marruma kulturalak ze beste ekimen antolatzen dituen, aukera dauka ere euren sare sozialetan aurrezintzu zion, txuletan, Facebook, Insta eta Telegramen Marruma kulturalaken nondien horokak ikusteko eta aportazio bat egiteko ere bai, ez? Makoki, ideiaren bat emadakazue edo proposamen bat hortxe botazazue. Hoxe, gaur Peru Albete, haundila dakagu, Usurbilgo artista erraldoi bat, nire oso gustokoa, esan bardet, eta plazerra izango da, bere kantu batzuk entzutea. Ez dakizuenentzako, ibilbide luzea daka eta okeraz banago oraintxe hurrengo diskoa prestatzen ari da. Gaur inork ez daki atzera edo aurrera begiratuko du, baina seguro gozatuko egula. Eta hoxe, abestien tartean galdera batzuk ingo izkiot, eta gozat ezagun. Hau Peru, egurrak. Eharra, Peru, eharra. Lehenengo galdera bota nahi zutena da pixka, zure azken lanaren izenburua abia puntutzat hartuta. Ez dizute zu nortzaren galdetuko, kalean aipatu dizute datu biografiko eta zeak ez diala oso interesgarriak. Baina galdetu nahi nizun, zure azken bideoan ikusi txikitatik badaukazula harreman duta zaudela ez, instrumentuekin eta musikarekin. Zorionez asko keuki dugu bideo hori. Baina galdetu nahi nizun, ze momentutan bizitzan ohartu zinan bazala zuretzako gauza berezi bat, ez? Identitatearen parte bat, hau da txikitan inkostienteki eta egiten dugun guzti horiek kostientzia noiz hartu zuten, ez? Musika zuretzako berezia zala noiz hartu zinan, hori galdetu nahi nizu. Bitxia izan da, musikarekin egiten den harremana, zeren beti da nik asko gustatu zait, kantatzea, batez ere bigarren ahotsak egiten dituen oso agudo, txikitan ere, Anai Arrebekin, eta
eta momentu batean utzi nun guztiz, ez? Badago momentu bat eskolan da olaia jartzen zara gauza serioekin eta bueno, asko ikasi behar da, musikak daukan tartetxo hori, ez dakit, ordu bete izango zen astean, etzan nahikoan eretzat, ez? Eta orduan, trikitixara apuntatu zidaten, ez nekien zer nahi nuen naiz, nekien bat zere kantatzea guztan ditea edan da, eta egia esan gero trikitixarekin kantatzea ez da gauzik errexena. Eta orduan, ja trikitixa utzi nun, eta naturalki neretik sortu zen zerbait, ez? Eta utzi nun kantatzea zere bai. Eta gero ja, aurrerago, bidei bat egin nun, ja hogeita bosturtekin hasi nintzen musikan berez, zeren gero gultatu nintzanean bidei batetik, derrepente ikusi nun ukelele bat hor aitak zeukana etxean, ez nuela inoiz ikusi eta beti egontzen hor. Eta, zerbait egantik izango zen, ez, bidaitik bueltan beharra neukan, ez, bestera batera bidaiatu edo bestera batera komunikatu eta egia esan musika, ez da, niretzako bakarrik jende askontzako bada, beste mundu batera edo pixkat aldeiteko behar hortatik ere bai, supongo. Hor galdetu, pixkat duztatu naiteke ez, galdera bakoitzan ez bakuk. Ez que justo orain esan dezu eta hemen apuntatuta neukan, nire hitzalea nahi zu bezala eta galdetu nahi nizun musikaz sentitzen duzun gehiago iesbide bezala, orain esan dezuna, beste nora baitera, edo benetan aurkibide bezala, ez? Izan daitezke biak ere bai, baina planteatu nahi nizun ze pixu duen gehiago, ez? Ojo ondo erantzun, Biak dira, segun zen momentutan, zeren bai, egia da gero sortzen direla, nahiz eta nik uste esango nuke iesbide bezala azteko, eta gero aldi berean, aurkitzen duzu beste iesbide hortatik beste sarbide bat, beste norbaitera, eta holako espazioak sortzen dienean, kontzertu bat eta gero, edo musikariak elkartzen geanean, ez dakite, sortzen dira horre, beste espazio batzuk, pixkat, gertuago, ez, nahiko nukena izatea, ez, bizitzago, baina, hortxe, ez dakit, ziar galdera errexak igande baterako. Horretiba. Hurrengo abestiakin noen. Bale. Hemen gaude, familian, oza... Nahi badezu aurkezpen txiki bat egin ere... Nahi badezu ere bai kantatu edo zerbait proposa... edo zerbait abestiren bat eskatu edo ez dakit. Itzen hitzak jokoet. Nire abestirik popena dara, Esan gabeko hitzak hiltzek bezala burunda biltza noiz egin hitz, noiz komunikatu noiz amore eman, noiz amore hartu ta esandako hitzak hiltzaile baten hitzalan gixan noiz nigatik, noiz besteengatik, noiz isiltasuna austeagatik. Hitz guztien zaborategian galdu nuen, ta ez dut aurkitzen, hitz hori nundik den. Zabor guztien iztegietan galdu nuen, ta ez dut aurkitzen, egia nundik den.
esan nahi guztiak doazen tokira, itzen itzak ere konnotatzen dira, esan nahi guztiak doazen tokira. Raperu haure bai. Justo galdetu nahi nizun, pertsonalki sentitzen naiz ni hitzekin oso harreman berezia dakan pertsona bat, eta orduan norbait entzuten detenean edo irakurtzen detenean, uste dut azkar somatzen detela parekoa ere ala danean, eta uste zure kasua ala dela, edo nik ala nabari debintzat, ukazula hitzekin alako maitasun historio bat, ez, denok bezala. Pixkat hori galdetu nahi nizun, ez bakarrik musika, baino gaur egun, zakin nola esan, baino musikan esango ez bai. Mezuetan bertan, askotan oso ohituta gaude, ez dakit nola ditu, makro sentimendu hauek ez, jende guztiak ulertuko ditun saldi eginak, eta hitzak oso merke saltzen dira hitzak bezala ez, eta zu bezalako sortzaiek ematen diote buelta trataera horri, eta esango nuke abesti bat ere egin dezu horren inguruan, ez? Eta galdetu nahi nizun, pixkatzea harreman daukazun hitzekin, eta ez dizu galdetuko mezua garrantzitsua denala ez, noski dela garrantzitsua, baino gehiago galdetu nahi dizut, sormen prozesuan musikak beti du akorde segida bat, elementuak, ostras, baino hitzekin daukagun harremana oso askoz misteriotsua bada, ez? Batzutan etortzen dira ideia batzuk, ez gera jarri behar, edo igual zuk egunerokotasunare fijatzeko ohitura dakazu gauzetan, ez dakit eskaparatetan, edo beste zatan. Nahiko nuke pixka jakin, hemen ikusten dugun hitzen trataera hau nola bizi dezun egunerokotasunean, zuretzako zer diren eta nola diren. Bueno, bai, azkenean dia bi disiplina esango dugu, ez, musika edo hitzak eta elkartzen dienean, niretzako ere bai hitzigabeko musika oso interesgarria da eta fonetika, ez, ahotsean. Baino behin hasita, ez, behin zerbait idazten jarrita eta elkartu nahian, ez, ze askotan egia da elikatu iten diala bat bestearekin, ez, eta derrepente hitz bat melodia batekin atatzen zaizu edo bueno, holako gauzak, ez. Orduan, bai, niretzako oso, ez dakit, saiatzen naiz daukan garrantzia ematen naiz eta batzutan egia da musikarekin hasi naizela eta gero hitzak bilatu horri ez beti, baina gehienetan bai. Eta agian horregatik batzutan edo bukatu behar delako kanta edo niri ere gertatu zait igual hitz batzuekin ezain gustora geratu, ez? Orduan orain saiatzen naiz, gustora geratzen ze gero da kanta bat nahiko nukena behin da berriz eman, ez? Eta netzako baita ere hemen Euskal Herrian daukagun tradizio batik edo ez dakit ondo, baina azkenean ikustituzu bertsolariak edo dauden kantari batzuk, ez? Ezagunenak izango dira agian, ez? Baina Mikel Laboaren letrak nahiz eta bereak ez izan nola sartzen zituen, ez? Melodiaren tartean edo anarien letrak edo daudenenetzako referente batzuk esaten dela, eta nik zingo bertsolari bat zuzenean improvisatzen nahi da kriston poesia eta ni pentsatzeko hastia daukadala, saiatu behar naiz behintzat, eta hor.
Bai, ados nago. Egia esan, uste Euskal Herri mailan komunikatzaile ondare izugarria daukagula, eta ni pixkate batzutan zutzen naiz jendeak ez dunean apreziatzen, hemen inguruan daukagun altxorra. Galdertu nahi nizun ere bai, oso deigarria da, eta ez dago jende asko, fonetika aipatu duzu, eta ni klub horretako ere sentitzen naiz. Hau da, fonetika ere da beste gauza bat batzutan ez diogula atentzio asko jartzen, eta benetan musikalidadearekin zerikusi zuzena daukana, ez? Eta jolas hori adibidez beti danik sentitu duzu ere esperimentaziorako, sorginkeri txiki hori ez, hau da ez, gauza bat okurritu zait eta horrela esango dut, ez baizik eta hitzek ere bere forma daukat, ez? Fonetikak musikalidade bat dauka, eta hori, nik nabariet importantea da zure musika, baina aipatu dezakezu hori ere nola? Bai, hori hasi nintzen Atxerekin lantzen, Idoia Hernandezekin, eta, karo, de repente, bera pianoa jotzen, eta nik eskua libre nitun, horra hasi nintzen baita gorputza konturatzen, zeiten un gorputzarekin kantatzean, ez? Eta liberean, banukan, arreta gehiago jartzeko ahotsean eta fonetikan, eta improvisatzean egia esan askotan hola ateatzen da, eta gero letra bat jartzen diozu, ez? Baina niretzako interesgarria da ere bai konturatzea nundik atatzen dian improvisazio horietan atatzen den fonetika hori nundi datorren, batzutan da ingleseko referentziak eta bla, eta estatutan agian ez, eta aldatzen da ere bai segun ze kanta mota zabiltzan, ez? Orduan, bai, niretzako kriston deskubrimentua eta gaindiek egiteko daukadan, jarraitzeko daukadan. Bai, eta, nik ere esan nahi nun, hemen badago jendea, geha talde txiki bat, eta zeinek nahi badu ere bai, zerbait aportatu, eskematu gaudela hor eta Eskori egia da ezen, gero plantatzen dugu, uste, sorteoan irabazteko norbaitek galdera egin behar du, eta hori normalean plantatzen da zen, orokorra jendeak lotxa ukitzen du horrela naturaltasunakin hitzeiteko, eta baina norbaiten nahi badu, obio, altxaskua, eta baina erdiak izton biharamunakin gaude, aseke gaur dena natura. Baina nahi bat zure benetan galdetu eta ez itxoin gero zozketako tragutxar hori, baina bai. Bai, barkatu. Eta, hori zan galdera. Nik esan una aportazio bezala bizitza, hitzak bera, hitza daukala barruan, eta ni bain dela gutxi konturatu nintzen eta deigarria egin zitzaidan. Xirmaz. Hoxe, urrengo abestiak ingoa zai. Azkenengo, hirugarren diskoko abestiak jotzen nahi naiz. Gero agian saiatuko naiz gura kantakin azkenengo bat edana, baino. Temon. Baina, a ber. Itzalak, a ber. Atzetik berriz etorri zitzaidan aurreratzeko alboan nuenian eta ondoren beste bat aurreratzen ikusi nuen txikitikan ditzen hiltzeko jaiotzen dira itzal guzti hauek aurreratuzta handituz lausotzeko gero bir sortzen behin eta berriz ene itzal hauek jakin izango balute behin eta berriz ta berriz behin eta berriz kale utxu
goizeko gau hontan farola aregiz. Mugarik ezionpean, ilunik ez mugapean, geldirik argi ezean ikusten ez dena ikusi gabea beti egon dena. Amazing, Peru, amazing. Galdetu nahi nizun, horrengo galdera, batzutan izaten da ez, musika mota bat entzuten dugunean, nabari da lokalean lau lagunen hartan egindako musika dela, bestetan nabari da kolaborazioetan oinarritutako musika dela, eta igual oker nago, badakit asko kolaboratu ez duela, eta gero galdetuko izut horren ingura, baina pixka galdetu nahi nizun, zure musikari dario alako bakardade bat, zentzu honean diote, ez bakardadea zentzu txarrean, zentzu ilunean, baino musika berari badario olako isolamentu puntu bat, naiz isolamendu fisikoazari, mentala izan daiteke, edozein lekutan sentu gaitezke horrela ez. Piskat horrela musikaren bitartez espresatzen dezun hori, ala sentitzen duzu zure isolamendu horretako prozesu bat bezala, edo baita gero behin hori garatutakoan ere helarazi nahi dezun zerbait ez? Hau da, balioa nun hartzen du zuretzako benetako balioa? Zure baitan edo bestengan hori esan nahi? Bai, pues bitan nik uste egia da hasieran sortzen deanean niretzako sortzen deala eta gero ere bai zentzua ematen dio nola baitez partekatze horrek. Orduan, egia da, ez dakit, ez inoiz pentsatzen jarri horri buruz, baino, de repente oain bane bilela jotzen taldeakin da hola, konturatzen nahi zei garrantzitsua dan musikarikin jotzea ere bai, eta jendearen aurrean jotzea, edo bazkari bat gero gitarra hartuta jotzea, ez? Ze erresa da bakardadean sartzea, eta bueno, guzti honekin, gero ez da gehiago, ez? Baino bai, azkenean prozesu guztia bakarlaria bazara, egin dezakezu bakarrik, eta da denbora pilo bat bakarrik. Orduan, konfinandoa bukatu zenan, ondo dakizue bai. Eta konfinandoa bukatu zenean, esan nun, nahikoa da. Berdet jendeakin egon, eta bakoitzak ere bai, ematen dio bere ikuspuntu bat, eta horrek ere aberazten du, ez, musika. Bai, ni ados nago, niretzako zentzu hartzen du besteen baitan ere bai. Aseke, zure iritzia jakin. Oso ondo, aurrengo abestiarekin, oain. Eta bueno, goratu, jun galdera pentsatzen bukaerarako. Zozketa dator, eta norbaiti tokatuko zaio. Bateko azterketa bat. Hombre. Kantatu daiteke baita,
erdiak edo kantariak, zarete seguru musikariak. Eguna gaua bihurtu zela, ta hori zela egokiena, ez kezkatzeko, ez kexatzeko, denen onerako izan dela, gau ez biziko garela orain, ta dena abantaiak direla, eguzkiak ez gaitu erreko, izarrak ikusiko direla. Ta batzuek sinetsi zieten, ta besteok irentsi genuen, jada guzti honen parte gara, nola burrukatu gure kontra, etxeetan geratuz jendea, gezurtegietan sinistera, lanak ondo helduta gaituta, zeingo dio esaten oituta, ze uste dezue, jakinda ere, barrun gaudela, hain barrun gaudela. Eguna gaua bihurtu zuten, eguzkia etzen gehiago ikusten, ohituz joan zen berriro jendea, gutxi batzun protesta artean, argindarra gehiago ordaintzen, noizean behin solariumera joaten, takaleko ordena hausten, ero batek alaxe zioen, ze uste dezue, jakinda ere, barrun gaudela, hain barrun gaudela. Ea rapero. Joe, increíble. Bueno, abesti hau izan da pixkat gizartearen analisi txiki bat, edo handi bat, edo erraldoi bat. Eta baneukan hemen, gizartea mundua dakat jarrita. Pixkat galetu nahi nizun oso galdera pertsonala da igual, baina aipatzen daigan bideo honetan noiz bai sentitu zea gizartearekiko txikiegi, eta nahet sortzaile eta artista bezala, ez den nahi oso hain profundo jarri nahi, hau da, nahet esan sortzaile bezala aipatzen dugun norberaren ibilbide horretan, gaur egun inoiz baino gehiago badago ere inkostienteki edo kostienteki izugarrizko kompetitibidade bat, badago hemenetan egoteko beharra, eta askotan norberak bere sentitzen duen bide hori perbertitzen da, ez? Edo bai, oso influenziatuta eraginpean dago, ez? Kanpoko horrekiko. Eta nik galdetu nahi duzun pixkat, sortzaile bezala, diskoekin, estiloa, ingurua, zure harrikada guztiarekin, zentzu honenean, enon kokatzen zean, ez? Gizartariko, eta nola darmazun prozesu hori, noiz bai sentitu zeran, ez dakitze, inork ez nau konprenditzen, edo nik ez dut ezer konprenditzen, nun zaude sortzaile bezala gizartarekiko, nola sentitzen zea behintzat? Bueno, ez dakite besten kasuan nola da, nire kasuan behintzat musika egiten hastentzea pixkat lehen esan den bezala eskapatzeko, ez, edo, bilatzeko zure terreno, zure gotorleku moduko bat, ez, eta gero elkarrebanatzean ere ikusten duzu, baudela gotorleku, koazulo ezberdinak, ez? Egitegiak, ez? Beste egitegi bat, gezurtegiak abestia zen, Orduan, klaro, astentzeanean pixka pentsatzen, denbora pilo bat ematen den musikan, zaukatelan fijorik,
agian musikarekin baukate sos batzuk irabaztea baita ere, naiz eta ez izan egiten den gauza bakarra. Orduan, gaur egun momentu honetan kontua dagoen bezala, nahiko nuke esan, ez, venga, saiatuko naiz musikaz bizitzen. Ikusten oso osasuntxuan niretzako, ez? Zeren ez dago bate erresa. Aldi berean, ez zu sinisten hortan ere ez iritsiko, segurazki, ez? Badago horrelako balantza bat. Baina, egia da, azten bazera hortik, de repente, gizartetik pixkat aldentzeko edo beste bidea diteko musikan hasita, gero, erabakitzen baduzu musikatik bizitzea eta handik diru aitea, de repente berriz sartzen zea, ez? Eta zaila da batzutan eureka hori, ez? Bale, pues hain naiz desente, soldataren zati bat musikaz irabazten, baina ez dekaldun nahi inondik inora musikak eman didan hori, ez? Eta zaila da batzutan. Baina, hortxe, hori niretzako da zerbait oso elementala, ez? Horri eustea, ez? Eren, de repente kontuatzen naizenean, beste lan batean pasadean ez dakit agobio egoera bat edo olako zerbait, de repente musikan bizi badet, orduan zer eta hor, egia esan hori ikasten da ere, ezakit nioa indik hor nabil eta egia esan bestadatik ere bai nahiko nuke gehiago baloratzea orokorrean, baki gauza hola dela eta ez nahi inoiz protesta hortan edo burruka hortan sartu, ikusten delako ere bai, bazkala ere bai beste privilegio asko ez, eta zaten ez nago burrukatzen, edo ez nago apoiatzen ez dakiz zein, eta hasi behar naiz ni aldarrikatzen ere eskubideak musikari bezala, baina egia da, musikariak ez bai dugu egiten, ez dagoela, beste inorrek ez duela egiten, ez, eta bai, hortan, a ber, nola, atatzen gehan, hortik. Nik aipatu behar nizun, ere bai aipatu, galdetu nahi nizun, eske frustrazioa hitza oso gorra da, baina niri pasatzen zait, eta kuriosoa da, gehien bat pasatzen zaitela beste jendearekin, eta zu adibide bat zea, dela gutxi entzunuen zure azken single epiko hori, eta niri bai sartzen zait frustrazio bat, eta ez dakit zer dan, baina batzutan sentitzen dut, oso injustoa dela, eta zer dira visualizazioak gaur egunez, hemen bizitzen ari gehan sentimendu guzti hauekin gaur atxalean, baina esaten dut, ke hostias, osea, zergatik Peru Galbeteren ura 200 pertsonak entzun dute, eta gero entzuten dut gezurtegi batean oinarritutako zea bat, eta izugarrizko publiko aukidu ez, eta horrek sentitzen dit, eta beira, ni 1000 taldetan nago, eta nire asuntoekin ez zait, hainbeste pasako zait, baina hain garbi ikusten detenean benetan balio humano baduen zerbait altxor txiki bat bezala, ez? 12-14 pertsonentzako den hori, gaurko adibidea ematen noski, sartzen zaite horrelako frustrazio bat munduarekiko, gizartearekiko, eta ezin da ezer egin, zuk esan dezun bezala, borroka horretan jarraitzea baino, ez? Baina, bintzanik horri plazaratzean desahogatu naiz. Eta ez dakit, suposatzen dut ados egongo zehala edo ez, baina igual sentituko zenula hori noizbait beste norbaitekin edo zure buruarekin, eta hortik zei joan pixka galdera, baina erantzun dezu asake. Bai, hori, nik lehenengo diskoatan unean interneten jarri nun, Bandcampen jarri nun, eta ez nuen beste zer egin da, zanon, entzun nahi dunak entzungo du, lagunei pasan nien, eta listo, eta gero kontatu nintzen, ez, hemen kriston lana da disko bat egitea, baina nahi bezu zabaltzea ere beste lan bada, eta nahi bez, eta gaur egun musika dagoen eran, ez dakit, niretzako garrantzitsuena da, hemen, zuzenekoa, gero, zenbat entzuten da nire musika gutxiago gehiago, agian afektatzen dit kontzertu gehiago lotuta ditu dara, eta ez da hori egia da nahiko nituzkela ez kontzertu gehiago, baina bestela ez zaite, ez zaite esko importa. Nik galetu nahiko nizuke mukuru kolektibari buruz edo zertan laguntzen duen horrek edo esplikatzei baukazun edo pixka bat. Bai. Kuriosidadez nik personak dira. Bai.
Mukuru kolektiboa... Zuzentzea. Bai, pues hor gabiltza, badia 3 urte edo, hasi ginen elkartzen. Eta, gara lagun talde bat musikan gabiltzanak, eta eraki genuen jartzea izen bat, egiten genituen lanei, eta noizean behin elkartzea pixkatu duda guzti hauek eta zalantzak eta partekatzeko, eta genitu festa batzuk ere bai, kontzertu batzuk antolatu, bai, ezakit, pixka naturalki sortu da, ez ginen denak ezagutzen, baina bai gehienak, edo bataren bitartez bestea, eta hola. Eta denak nahiko egoera antzekoan, ez? Ezakit, saiatzen gauzak ondo egiten, eta musikan, eta bueno, aldi berean egoera hontan, behintzat eukitzen babes hori, ez? Eta hori, ez dugu ez da ere batzutan fundamentu asko egiten, bakoitza nahikoa daukagulako bakoitza gurearekin, eta hola, baino bai, eukitzean entzako sare bat, eta inguruan lagunak entzuntzen dizutelak, eta netako hori, bai, importantea da, ez dakit, bai. Bai, bueno, zuek bakazue, ez? Iztu no. Bai, jo, txusta, pixka izorratu diazu urrengo galdera bat, baina mon. Bai. Balio dute, zuena? Hor. Ez Durango matea ibili ginen. Bai. Ez, nik galdet. Bueno, igual urrengoan ingoet. Bai. Bestela kaldera gabetukuz. Nahi batzu jo eta urrengoan lotuko dugu honekin. Venga, berriz. Bueno, kanta hau da asmakizun bat, orduan, bueno, asmatzen duzuen, ez da zaila. Ezin nazu entzun, ez da ezin nazu ikusi, baina nere izena esatian, desagertzen naiz bapatian, ta ez naiz bueltatzen, berriz ahoa itxi arte, jende eta iritatik gertu, ezin nauzu erraztopatu. Zein naiz Zein naiz Ezin nazu entzun, ez da ezin nazu ikutu, baina sentitu nazakezo, naiz ta berez ez existitu. Zein naiz Zein naiz Ea norbaitek asmatu alduen agian beste disko bat izan daiteke zein Norbaitek badaki zer da, niri makok itxi batu dit.
Epa. Izan ziren igual. Nik Jesus esan behar, no? Jesus. Ikiltasun. Ze ona. Claro. Asmatu ezu. Ez da zaila. Ez da zaila. Peru, justo azkeneko abesti hau, bera, asmakizun bat, abesti batean, galdetu nahi nizun, hau antxe ez dira jokatuta, baina ni haibidez bastante kantu baten formak obsesionatzen hau, estrukturak, ez estruktura konbentzionalek, baina bai estrukturari aditzea, eta da, bere baitan da, kiston perkala ere bai. Eta galdetu nahi nizun, zuk estrukturak nola, konposatzean nola somatzen dituzun zure barruan, zuk sentitzen dezu adibidez abesti hau egitean, energia hau daukat asmakizun moduan egiteko abesti bat, eta hori da lehenesten dezun energia, edo noizbait etortzen da forma aurre ikusi bat, edo sobre la marcha ateratzen dira, eta ala balimada noiz dago abesti bat borobila zuretzat, edo pixkat estrukturekin daukazun harremanaz. Ikusten detelako abesti bakoitza dala pixkat, ez dakit nola esan. Zentzu honenean, noski. Eta pixkat hori estrukturak eta nola sentitzen dituzun, eta nola jolasten duzun horiekin. Bueno, pues hori oso natural, oso atatzen den bezala. Baina batzutan saiatzen naiz lehenengo impulso horri eusten. Kantat zerbait improvisatzean, atatzen da lehenengo horri eta grabatzen duzu nola, eta gero baita ere kanta lantzeko orduan edo instrumentazioa edo dudaren badaukadenean beti jotzen dut lehenengo hortara eta esan zer dauka honek, ez? Hain gordin, hain simple, baino zer daka azpian, ez? Eta pixkat instrukturarekin berdin. Egia da improvisazioetan igual luzatzen dira gauza gehiago eta hola, baino gero hori, osea, ez nahu izutzen estruktura emateak, batzen naiz nera itak esaten ziala hasieran, eske estruktura hauek, hobeto, pues hartu, behitu nola dian kantak, estribillo eta estrofa, eta estribillo, eta bai, bueno, pues azkenean niretzako ere bada esperimentatzeko leku bat, eta orduan, pues hori beti dagor, bueno, bai. Eta suposatzen dute bai, pixka lotuta, elementuekin ere bai, ez? Hau da... Zakit, eskenik ez dago hemen, ez? Txusta, ez? Vale. Hobeto. Eske txusta da un pesau, beti gitarra eta zeaz berdinekin, galdetu nahi nizun, lehenesten dezun energia hortan zuk badakizu adibidez, ostras, abesti honek pianoa eskatzen dit eta pianoa sartuko dut, edo abesti hau egingo dut ukelelarekin, edo hori gero etortzen da. Hau da, beti da energia eta experimentazioa lehen bultzada hori lehenengo eta gero gehitzen juten zea ea ze elementu daukion, edo ukitzen dituzu ere bai, ostras, egin bardet, gitarrarekin soinu hauekiko duen zerbait, hor nola... Bai, pues hori segun kanta, ez da beti horrela, esaten denean esentziara nijoara edo lehenengo improvisazio hortara, normalean bai izaten da instrumentu batekin, ez du esan nahi instrumentu hori gero izango dela grabazioan, baina instrumentu horrek egiten zuna, zeukan ritmoa, zeukan arpegioa, zeukan zerbait, tempo bat, gauza elementu asko daude hor, eta bai, pues hortik zijoan, baino zintzen galdera? Aber txusta ondo lortzen ez. Nola, hola, izinen esaten, pixkat esan dezuzuk impulsoari entzuten diozula gehien bat, eta leheno galdetu dizut hori estrukturetan ala zen, eta pixkat instrumentoetan galdetzen dizu, nola. Hau da, zuk lehenago ikusten dezun abesti mota hau egingo dut eta gero etortzen diren elementuak, edo lehenago ikusten dezun abesti bat egin nahi dut gitarrarekin, gitarra soinua duena eta akustikoagoa izango dana, edo sartuko diote beat elektroniko bat, hori ea
aurrez ikusten dezun, edo beti den pixkat sobre la marcha bezala. Sobre la marcha. Azkenean, adibidez, oen jodean kanta pianoak inatean, eta, claro, gero, pues, pianoa mugitzen azteko, eta, pues, instituzionetarako, eta, alaia da txarangoa, pues, kanta honekin ondo jungo da, eta... Eske nik sentitzen dut hori, zentzu honenean zure berezitasuna dala, energia hori nabari dala, ez dala instrumentoen sonoritatea, eta gaur hemen egongo bazina pianoarekin, igual transmitituko zenukela abesti hori, horko zarekin, eta hori oso deigarria da, zen normalean, talde askok sonidora asoziatzen da ez, norbaiten esangura bezala, eta zuri ikusten dizut, instrumentoetatik aratago dagon ez dakit energia bat, edo, horregatik. Bale, jo, beste zerbait, oze, pero. Bai. Vale, jokoet estralurtarrena. Guatzen aizen.
ez, harintzan galdetzen abertzen bat falta zaizkizun zen, azkena baino lehen zozketa imar dugu. Bai, esazpi izan diazu eta ja, falta zai bat, bai. Bat, zozketa. Ez dakit txusta saturatuko zuen horrek. Vale. Vale. Lasai. Bai, joko besterik zerbait. Bueno, bai, nahi, ingo dugu, zerbait kantatuko dugu batea, ere bai. Igual egiten dugu, norbaite dauka zerbait galdetzeko gogoa, orain serio jarrita, kabula letxe, sorteoaren aitzakia gabe? Galderarik edo, ez? Ojo. Bueno, ni, a ver, zu ona gonbidatu izan da, batez ere musika berezia egiten duzulako. Atxerekin hemen egon zinelako, publiko moduan, gainean eserita. Jendeak entzun dezala bertako saioa, baina berezitasun bat esatearren da batez ere zure ahotsa. Eta esan dezu txikitan ja jolasten zenuela agudoekin, ez dakit nola hasten zean jolasten horrekin, ez dakit zertara jolasten zenuen, edo nola ikasi zenuen horrela jorzatzen ahotsa edo jolasten doinu horiekin, ez nahi zabeslaria, así que konta iguzuzu. Nik ere... Eskerrik asko. Bai, bueno, azke ahotsa azkenean da, kriston gaitasuna daukau denok, ahotsa da oso pertsonala azteko, eta dazkagu registro pilo bat eta erabiltzen dira oso gutxi. Osea, ahotsa normalean erabiltzen hitz egiteko batez ere, kantatzeko, era konkretu batean, eta bueno, agian ez, de repente min hartzen dezunean atatzea izu garrasi bat, ez? Orduan, karo, ez digute besterik erakusten, ez da ere, ez? Baino, bai ahotsak ere, osea, baita ere, izateko, osea, ezitzen da, personalidadeak bezala ere bai, ahotsa ere bai, oso, asko esaten du personalidadetik eta ere bai, eraikitzen goaz, eta orduan deseraiki daiteke baita ere, eta ez da kasualidadea, bueno, hitz egiten zuera batera, agian oso bagu batzutan, edo oso fuerte, eta ez da kasualidadea hori, ez da kasualidadea tonoa, ez dakit, orokorrean oraindik ere agian, pues, agudo eta hola, pues, emakumea kantatzen du zeago, gizona, ez, hor, estable, grave, ez dakit, odeia joera batzuk erakusten dizkigutenak, eta niretzako interesgarria da hortik atatzea, ze jo, azkenean, bueno, pues, ez ahotsean bakarri, baina ahotsean ere, pues, asko daukagu berrikasteko, eta jo, kantari bezala, ez zaite gauza horik okurritzen, ez? Gero baukazu, estilo bat, edo gauza bat egitea, horrena atatzaizulako horrela, edo ez, baina esperimentatze hori, niri ematen dit gero kiston jokua, eta sortzeko orduan ere bai, ez banuke eukiko aurretik, bueno, pues banuke saiatu limitetara iriste hori, ez? Pues gero, kanta baten melodiak eta kanta batek nora dijoan ere bai, pues agian, dimakazu entrenatua, pues onaino, ez, pues igual, de repente, dakazu zerbait egitea pixkat ezberdina, ez dakit ni hortik, eta ez era konsiente batean, oain nahi niz, hola botatzen oso barne hauta baneukan bezala, baino, ez naiz konsiente izan, baina bai ikusi dela, pues, saiatu naizela hortan, biak eta hortan, edo. Bai, niri superinteresgarria irutzen zait, eta gainera, irutzen zait nabari dala, ez dakit kostienteki edo inkostienteki, baina nabari da oraintxe bertan aipatu dezun prozesu hori indartsua dala zuregan, eta ala izan dala, zen gero ere, ostras, kapazia da, baina gero, eskotan zuzenekoetan ere, ez dakit adorea da nitza, baina
esperimentazioa plazaratzea ere beti da norma plazaratzea, baino erabaki ez dakite ez arriskatua, baino exigitzen du ere benetan sinistea, zuk sinisten dezula zure baitan egon daitezken gela eskutu horietan, ez? Ostra, hau ateratzen da, eta jo, hori irutzen zaite oso, aipatu dezunaren arira oso txalotzekoa edo ezoikoa eta ederra. Oseke, hau pasu Peru. Bai, eta diferente izateko ausardia ere. Hori. Bai, diferente izateko ausardia hori, bai. Eta ausardiare kontuz, batzutan ere ustez erabiltzen dalako, ematen dugu ausarta gehala, ez dakit zer. Baina hori da, ni oso ados nago, igual inkostienteki egiten den zerbait da, baina bai, irutzen zait zure propuesta hori, zuk naturalki jorratu dezun, eta orain esplikatzen ari izan hori, jode, eskatzen du gero ere teknikaz eta dauzkazun gaitasunez aparte, nik uste zuk benetan barruan egin dezun igual inkostienteki, baina hausnarketa hori badala zure konfiantzaren isla bezala, eta nik uste nabari dala kanpotik, eta polita hori ikustea. Bale, urrengo abestiak ingoaz, ez? Ose? Bai? Bai, pues hori ez nuen pentsatzen jotzea, zeakin pianoakin da berez, ura kanta, oain abil, urrengo... Kartela dago, abesti hortan. Hori da, txuleta pasaiazuna ez, bai. Kartela ikusi, ez dakit ikusi ez zuen, hola, testura, zera kurioso batekin. Ura da. Bai, hoxe. Bani ez, melon. Ja, pues bai, pues hor aprila batean naitatea urrengo diskoa, eta nahiko burua gizte eman dizkit, baino gogoak ateatzeko, eta bueno, pilartean hemen abil, pues kontzertua lotzeitu da, bideoklipen bat egiten, pues hor, ensaiatzen beste hirukote batean, Santi Etxeberriakin, kontrabajoan eta Idoia Arizaleta, ez da Idoia H beste bat, gitarrakin, eta Iruña inola uarten bizina izen, pues hor gabiltza ensaiokin, eta kanta hau pues, pianoakin da berez, baina bueno, zeratuko nahi ziten nola zerbait. Nik hasi baino lehen uste badiazu, hau kontatu nahi dez, zen bizitzaren ospakizun bada, eta bizitza ospatu behar da. Nik kantu hau entzununean, gu ezagutzen ginen, Peru eta biok, askore ez geha egon, ez geha super best friends, baino entzununean abesti hau sentitu nun olako indar bat, barruan, eta sentitu nun behar bat, berari mezu bat idazteko, esateko, tu, ez dakize, osa, tema del año, estás loco, pum... Eta, bueno, bromaz aparte iruditzen zait, kasuntan niri pasaz ditzaidan, baina da adierazgarri da, musikak zein indarra daukan, eta superpolita iruditzen zait, eta kontatu nahi, bueno, zu enteratu zinan, obvio, bueno, zu jaso zenun nire inkrepada. Baina, bueno, gustatu zitzaidan, zen da adibide bat, ostra, beste pertsona batek egiten duen gauza potente batek zuri nola eragiten dizunez, eta zorionez batzutan badaukago aukera beste pertsonari helarazteko bira zein dezun eta niri ze sortu arazidan. Eta superpolita irutzen zait interakzio hori eta kontatu nahi nuen, bizitza ospatzeko. Eta aparte kistona bestitzarra da, seke aloro gain dana. A ber, notatzen dan, Zuten zaiatzen. Bueno, gero entzutzatzu ez, zera prai. Ai, ama. Tanta bat erori da, ta gero beste bat, ta konturatzerako hazi da erreka, hain da moldagarria, hain da malgua ura, ta konturatzerako barrura sartu da.
tanta bat erori da, ta gero beste bi, denakain juntu baina, bakoitza bere bidetik, jendea babes bila, animaliak hilak, ezin mugi zintezken, kaiolek eraiak. Biziosoan nola, bizionetan bizi, ikasten korronteak korronte, kontra esanen kontra, asko egin gabe. Urakurtzen dut dena, ta eramaten gaitu, ez ezagunera. Inguru, ta konturatzerako, inguratu zaitu. Bizi honetan bizi, ikasten saiatzen. Qué temón. Eta bideoklipa ere bai. Bai. Aipat. Bai, eske, ia esan gutxien saiatu edo, baina nola hainbeste alizentu den kanta bideoklipa iteko, pues ja, banekin letra. Bai, ez dakite, zorionak, evidentemente, abesti eta zure sorkuntza guztiatik, baina, jode, ez dakit, abesti honetan ez dakit ze tekla zapaldu dezu, baina, dauka borobiltasun bat, melodiak, netzako da, osanik, erosingo nizuke salgai egongo baritz. Así que, bueno. Bueno, ematen izute, Ingo izut bizun bat. Apazu, Peru, temon. Bueno, zozketa ingo dugu. Peruren nor zarazu, bere azkeneko lana, orain behiratu dator, disko berria. Gero nahi badezu bukaeran eman xetasun batzuk, edo hemen gu enteratzeko. Baina bere azken lana zozketatuko dugu. Así que Makukiren numeru hartu. Bueno, dia 15 eta 21. 15 eta 21. Galdera imarezu, bestela ez dago. Oi, galdetu nahi nizun,
bueno, esan duzu, etxen ukelele bat bilau zendula, hor ikusi zendula, eta horrekin hasi zinela, suposatzen dut zure gelan, edo zure, ez? Etxen, eta noiz edo nola izan zen, edo nola sentitu zendun, konpartitu hartzen dula, edo ze sentsazio etorri zitzaizun, edo beste ipen naturala izan dan, eta holatea zaizun, ez dakit. Ja, oain, nahiko nuke, nik ere bai izin ditu galderak egin. Eske da, como... Oain, erantzun gizu mai, justo mai ezautze baita, eta hor musikaria baita, eta de repente esan dut, nahin, dena nahin superprotagonista naiz, eta hau kizo jende interesantia hemen. Baina, a ver, bai, orduan etorriko naiz galderak egitea. Bueno, pues, bueno, uste ja behin hasita lehenengo alditan ez du nahi, kiston lotxa ematen zian lehenengo kontzertua izango zen, eskerrak ezagun grabatua. Baino, lagun batek esan zian, joko zu hemen, bueno, uste lehenengo kontzertua bizintzan etxian izan zala, horri genuen afari batian, eta gero, eman dituen lehenengo kontzertuak, pues, lagun bat, Josu izuo, berak animatua, eta ez neukan, uste, zer hobrego hori egiteko, neukan kriston lotxak, baina baita ere gogoa hori kentzeko edo erakusteko lehenengo kontzertutan oso pia sentitzen nuen musika, orduan ez dakit, goazen naiz lehenengo alditan begi lainutan euskala, jende aurrean kantatzeakoan da esaten nuen, hau ezin naiz negarrez kantatzen dean bakoitzean, ze ez da posible, eta gero jabitu oitzen jutentzea, baina, bueno, pues bai, kriston lujua da baitaz, eukitzea aukera hau ez, eta ikusten nun, pues, aprobetxatu behar nula, ez dekin ondo zein ere biztakin ez da ere, eta bueno, pues, ondo, bueno, hasi nintzen martxa hartzen, da ikusten nun jendea ikusten nintzen jola, eta hola. Bai, nik uste tein bar dugula, nik Mairen galdera ulertu dut, zagutzen dut, eta nik uste tein bar dugula aldarri txiki bat batzutan kostatzen da, baina hain gure den hori, ez dakit, inoiz ez dakizu egun bat, ez dakit, bizitza aldatu gauza handiegi bada, baina behintzaz zerbait sentiarazi inoiz ez dakigu ez, hain gure eta hain lotxaz begiratzen dugun zerbaitek beste batean ze eragin egin dezaken orduan. Bakoitzak bere prozesuaka, batzuk aitaren ukelelea ikusi bar dute ez, 25 urterekin, beste batzuk paiaso batzu geha, txikitatik, txusta, eta igual beste batzuei falta zaie batzutan, ez dakit adorea da, baina impulso pixka bat beraiena den hori munduratzeko ez. Azkenean presio asko daukagolako, asko konparatzen galako, nik egin nahiko nuke aldarri bat, orain esan dezunaren eta Mairen galderaren arira, ostra, hau entzungo duen edonork ere, hor sarean, eman bar diogula espazio bat gure sorkuntzari, batzutan ez dauka tamalez munduan merezi duen lekua, baina uki bardu gure baitan importantzia hori, eta nik hemendik konfiantza olatu bat, eta animo guztia bialtzen dizkiot, denok egon gera noiz baitez, zuk aipatu dezun lotxa edo ez dakit incertidumbre horrekin, baina nik uste gauzak egin behar dirala eta erakutsi behar dirala, zen ez dakit, sorkuntzak badauka denetik, afektibidadea, maitasuna, eta horrela hobetuko dira pixka gauzak, ez? Aseke, entzuten nahi dena, in behar dezuna, in eta atea, eta... Bueno, hori bakoitza, eske bai, egia da hori, nik uste tengo gara jende asko kriston oso ona eta alkoholukela nahi izango balu, baina azkenean bakoitzaren gauza dira, eta igual, ere bai, ez da denentzako ez da berdina, pausu hori ematea, eta nik ere suerte handia aukietor, eta nahiz eta lotxa handia pasa, venga, igual, segun ze goretan, nolakoa izan, edo ez dakit neska izan adibidez, igual ez nintzen iritsiko, ez dakit,
bakoitzaren egoera da oso konkretua, eta gero baita ere, pues, bakoitza azkan beldurrak eta zea da oso goza pertsonala, orduan, ni ere batutan zu bezala, esan dut, kristona hotza okazu, pues, baina azkenean, sentitu hartzea, venga, eta respaldua eduki hori importantea da, orduan inguruako lagun egita animatu, eta, ez dakit, a ber, egiten deun. Baina, bin komentatu nahi mundu. Bai. Etxoine, segundu bat, Horrekin lotuta pixkat ere, akaso ere sorkuntzaren ziklori erabat beste puntura juteko komunikatu egin behar da, ez? Osea, gauza bada, zure baita egotea sortzen eta hori, baina gauza ez da bukatzen, ez balin badezu hori komunikatzen, plazaratzen, ez? Eta horretan ere bada ere, aurkituko dituzu beste gauza batzuk, ez? Behin plazaratuta zure sorkuntza, ez? Takitu lertuten ondo. Esan nahi dut, gauza bat, zure baitara egotea, zure etxean, zure sortze prozesu horretan, baina nolabait esatearren, sorkuntza bere horretan burutzeko komunikatu egin behar da egiten dezun hori, ez? Zukala sutitzen dezun? Egiten, edo kontzertu batean, edo bestekin, edo lagunekin, ez? Bakarrik zurekin, ez? Claro, komunikatu artistikoki diozu, ez? Musikaren bidez. Bai, nik saiatzen nahi zeuten oso adi gertatzen denari momentuan segun zelekutan jotzen duzu, nola jotzen duzu. Adibidez hemen bakik erabatzen ari gara, baina esan dut, nina jendeantzako, ez dakit nola entzungo da, nola estatuko da, baina gallina de piel. Baina behintzat ementzadeten egi, ez dakit, bai, hori ere bai, egin arte etzea jabetzen, osea, lehenengo pausuan ikuste dela ausartzea, eta gero ikusten baduzu komunikatzen dezula edo ez, edo feedbacka ez dakit nolakoa dan, pues ja horri ikusten duzu, baina batutan igual falta da, bai, lehenengo salto hori ez. Baita nik esan duzu beharritza aditza aipatu duzu, ez dakite egin behar dan, ez? Ez dakit komunikatu behar diogun munduari gure barne mundu hori. Leno Peruk esan du bezala igual ala ez badezu sentitzen. Nik uste komeni dala egitea. Ez dakit egin behar dan, baina komeni hori da. Komeni da egitea, inoiz ez dakizulako, leno aipatu dugun bezala, zure zea horrek ze eragin eukiko duen, ze bide eukiko duen, orduan. Nik ere asko ikusten dut jendea, bere baitan sortzen duena eta beretzako eta ez dauka inolako biderik eta hori irutzen zait ere zilegi dala eta balio berdina dauka. Baina nik uste behar baino dala komenidan zerbait, ez? Partekatzea da komenidan zerbait zen azkenean zure den horrek beste aldaera batzuk hartzen dituet. Beste numeroa zein zan? Makoki? 21 eta zu! Txon, mikrofonua! Nik ez daukar banderarik, iruditzen zain ja lan asko egin dezula. Bai, esango dizut, nik ezintu dara ezagutzen, nire lagunak zu aipatu arte, duela 3 egun, eta jarri nun Spotifyen zure lehena izan zen estralutarrarena. Bueno, geratu nintzen, flipauta eta hortik aurrera ja, pues entzun nituen dana, eta iruditu zitzaidan ederra, eta gainera, osea, dana sartu zitzaidan barrura. Nahi, nula, zeri esan. Eskerrik asko, jo. Zer? Azkena joko ezu ez da? Bai, ez nukan ezer prest, baina ezakit ingo deu zerbait. Bai, lasai, pentsatzezun bitartean despedituko naiz, ez? Makoki, gero abestiarekin, zuk zerbait esan nahi badezu Peru, edo... Mi esker, gonbidatzatik ona, oso guztago naiz, etxian bezala, eta bai, igande resako zo bat pasatzeko... Bai, Joder, ojalá hola danak olakoak izatea. Bai.
Ba, hoxe, bueno, pentsatzezun bitartean zeho, hoxe, kredituak, hasieran aipatu egun bezala, eskarik asko Marrumako jendiai, Txusta Sound Engineer, beti bezala Zorrotz, txalo bero bat. Makoki bai, dana iten. Munduko aurkezle majoena, Gartxon, bai. Eta hoxe, bueno, hasieran komentatu dugu, baina jakin gaurko saioa elkarrizketa akustiko hau grabatua izan dela, irudiarekin eta soinuarekin, eta ikusgai eta entzungai ongo dela iVox eta YouTubeen. Eta lehen aipatu egun bezala, Marruma kulturalaken ekimena jarraitu nahi ditunak ere, sare sozialetan dauka informazioa, Telegram, Instagram eta Facebooken. Eta norbaiti ere okurritzen bazaio, edo proposamen bat egin nahi badu, hortxe dauzka aukerak. Edo hori da, honea etorri eta eskua bota. Hoxe, ez dago galdera gehioi, Peru, mil esker, zean idolua izateatik, segi egurrian musikakin zen gukentzungo zaitugu, eta eskerik asko gure inauteriko biharamuno goxatzeatik, eta animo guztiik disko berriakin, atento ongo gea, eta hoxe, oso gustora ongo gehala, seke azken txalo bero bat Peruntzat, eta ongo gea. Jolasten genbilen gure arteko mugan, haurtzaro berri bat egutegien gudan, lurralde arrotz bat betiko lur gainean, egunkaritako berri guztin aratian, anaratian, inguru honetan, begiradapetan, bihurtuak ginen, ikuspuntuetan, ta lekuko ta dantzen erdiguneetan, sartu izan ginen, ta inorkez digu esango, nola dantzatzen den hobeto, nola mozorrotu egunero, ta noraino erantzi gero. Inguru honetan, begiradapetan, bihurtuak ginen ikuspuntuetan, ta bizilekuko leku ta bizien erdiguneetan sartu izan ginen, ta inork ez digu esango nola maitatu, ta inork ez digu esango zertan amestu. Ez dut izan nahi ondasun, ez dut izan nahi ondasunik, ta ondasunak gera objetuak, gera molde guzti hauetan.
kulturalak.